berez, kontzertu hau udalaren aldetikan sortua zen, ez? Guk egin duguna izan da, ja bertan antolatuta zegoenez, eta kontuan hartuta, Pirriz gaur egun Tolosan bizi dela, Oier osasunetxera joaten denean, porrotxo, kasuan Jose Mairen emazteare bertan dela erizain, Mari Mototxen lagunak ere badira zen ideak, eta nola baita, halako harreman estu bat daukagula, ez bai herriarekin da bai Oierrekin, ohitu zitzaigun, probestea saioa hemen antolatu behar zala, gure aldetikan jaso behar genuen aurrekontua horretarako elkarteari eskaintzeko. Bere garaian egokitu egin ditu pixka bat partiturak, orkesta sinfonikarekin egin genuen proiektu hori pixka bat isladatu izan nahi dugu herri desberdinekin, eta kasu honetan Tolosatik hasten gara pixka bat pistoletazo esari esaten den moduan. Eta egokitu egin dituen partiturak bandarako, jarri ginen kontaktuan, eta egia esan oso lan polita eta hemendikan eskertzea ere baita ere bandaren eta abesbatzan implikazioa eta lana oso bikaina izan delako. 25 urte bete zituen Pailazo taldeak dela bi, eta orduan disko sinfoniko bat antolatzea pentsatu genuen, gure bilbidean zehar, egokienak ziren abestiekin, ez? Orduan Xabi Zabala, pizkatu gure ametsei musika jartzen den musikariak, izizun kompozizioak, arregloak, orkesta sinfonikoarekin diskoa grabatu izateko, eta gira ere aurten izan dugu Euskal Herrian zehar, Euskal Orkesta Sinfonikoarekin eta Donostiako Orfeoiarekin. Eta, pizkat hau da, ilusio bat, amets bat, herriz herri, sinfonikarekin, Euskal Herri mailan egin dugun hori, herriz herri eramateko, ez? Abes batza daude, Boskoru edo musika eskola, ez? Txintxarri txiki aldegitik, Loatzo eskualdekoa dana, dago Laskurain, dago Irukide, dago Tolosako musika eskolako aurrak ere badaude, 100 aurre izango dira hemen gaur kantari, Pailazok gure energia guztiarekin, gure ilusio guztiarekin, Tolosaldeko bizilagunak, alde horretatik zuzenekoa da energia txute bat, alaitasuna, poza eta ondo pasatzea, ze azkenean ondo egiteratako gara eta ondo ateako da. Ama naizen aldetik bihotzak buelta ematen dit, ez, niri eta nik uste gaur elkartuko garen guztiok ere ikutzen gaitula gertutik. Oier gure herriko parketan ikusten dugu, ikastolan ikusten dugu, eta familia esfortzu handia egiten ari da. Gaur bildutakoak guk berari eskainiko dizkiogu eta guk egin dugun bezala bakoitzak bere hondartza hortako aletxoa jarriz, ez? Gure menditxoa eskaini nahi diogu Oierri eta Oier bezala gaixotasun arraroak pairatzen nahi dien aurrei.